Hau Parama, hau Iker! Hau Iker! Partiaren hasieran... Guandik ez zinde eta hasi milau, ala izileken dikan. Galdutare ondo da horra. Hogeitza bidea, tanto gehiago egin izan balitu, 300 gaixe pasatzeko moduan ziren. Ikerren aitien kuadrillako kantolatu dute gaurko afaria, omenaldi gizan bai irabazi, bai galdu merezidolako. Azte jende asko zeola, partidu oso garesti ezala, sarrera Bilbaino junda gero afari eta gu lehenengo gauza esan geniola, lasai joteko. Gu Ikerre itxuleta jarri behar geniola, bera eta bere lagun guztiei, ze gaztek, bertako gazte die, eta txuleta eharrak eukiko zituztela gaur, eta prezio aldetik lasai joteko. Prezio popular bat jarri dute, eta Gamonan eta Bernan salgai egon dira, beraien inguruko, gu ez dugu inorrei esan, eta bueno, azkenen kuadrillako, gesi seme alaba, gesi familiko, gesi Ikerre lagun asko ditu, merezi ditulako, eta hemen etorriko dira. Polita... Bueno, bea kotxen junda Iker, eta gu Aramako jungea autobusen, preparau dugu autobus bat, 2 puxutakoa, eta bueno, giro ona onda. Aupa herri! Zaila zela bagenekin, ta hartu diok neurria. Parean zeuden guztiek, okertu ditek gerria. Ta baekian baeukalaik, atzetik zeika herria. Pelotak orain argi bat badik, eta guk irri berria.